Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, muskuilu izena, zoologian mitilidoen familiako molusku bibalbioa, mutur batean puntadunak eta bestean biribilduak diren bi kusku beltzeska eta simetriko dituena. Itxasondoko loian edo arkaitzetan itxatxita bizi da eta oso jaki preziatua da. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu muskuilu hitzarentzat, mejilloi. Hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Landergarroren orain galdera berriak ditut narraziotik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Egun hartan etxean bazkaldu genuen eta aurrentzako gantxitoak jarri zituzten mailan eta muskuilu beteak.